tipi-tapa, tipi-tapa. Aurrera neska-mutilak. Korrika hogei. Gurasoen engainamentua ere behar-beharrezkoa delako. Tipi-tapa, tipi-tapa. Beraien lana txalogarria delako. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aurrera. Eta ez egin zalantzarik Irungerria. Eredua eskura dugu. Euskaraz bizitzeko. Euskaraz hazteko. Lasai, poliki. Ikastolen elkarteari orain bai. Zuenara meritua. Zuena lekukoa. Aupa zuek. Tipi-tapa, tipi-tapa. Poliki, tikain. Alako doktorezia. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Hezkuntzaren aintzindaritzan sakotzen jarraitzeko. Tipi-tapa, tipi-tapa. Gora ikastolak. Tipi-tapa, tipi-tapa. Hezkuntzaren sistema nazionala gauzatu behar dugulako. Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika hogei, azken txampan. Ikastolen eskuetan lekukoa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aurrera neska-mutilak. Bakearen ikastoleko lekukoa mezua euskara etorkizuna eskuetan. Euskadina mundiala izaten ari da. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Xabier gora lekukoa, gora ikastolak, gora euskara. Poliki, lasai, pauaz, azken txampan. Hezkuntza sistema nazionala behar dugulako. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Bai, korrika hogei, laizzer bukatuko da. Korrikaren eginkizunak ez. Erabili euskara. Mingaina astindu euskaraz. Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika! Ederra, ikaragarria atzetik datorren jendetza. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ere bai, aldaketa izugarria orain. Hauek ikastolen kontseiluari zuen eguneroko besarkadei ongi eta taule. Gora lekukoa, tipi-tapa, tipi-tapa. Besoa gora, itzularian argazkia Iruna. Txolo. Kontseiluak orain, kontseilukoak bai malabaristak, ilusionistak. Gozo, txolo, tipi-tapa, tipi-tapa. Euskalgintza trinkatu behar dugulako. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aurrera. Kontseiluaren eskuara lekukoan oso gutxi faltara. Otxandiotik ateatakoa. Sarasaten pasealekura iristeko. Tipi-tapa, tipi-tapa. Euskara ikastea denetako eskubide izan dadin. Doaitasuna. Tipi-tapa, tipi-tapa.
Aurrera neska mutinak. Kontseilua, ari da gaur buru dela, azken metroak egiten, zuek bai, euskararen ilusionistak, egunero, gora bezak Irun herria, txalo, kipikapa, Efizientasuna behar dugulako Euskal Herri osoan. Tipi-tapa. Euskalgintzaren zeregina ezinbestekoa delako. Tipi-tapa. Helduak ere euskaldundu behar garelako. Tipi-tapa. Euskara ikastea doain izan behar duelako. Tipi-tapa. Aurrera neska mutinak, ederra. eguerdion Iruña, iritsi da korrika, kontseiluak orain, lekuko astintzen, azkenengo metroetan, elkarri eskuetan da, kontseiluko kiderenak, bai, bide bazterrak beteta, zuen arabelitua, kipikapa, Santo Iruña, Santo lurrikara gaurka, gozoen! Eskerrik asko Euskal Herria, zorionak aika. Tipi-tapa. Eskerrik asko Paul, eskerrik asko Garbine. Tipi-tapa. Pagaz, azken txampa, ez ahaztu. Bihartik aurrera badugu zereginik, euskeraz mintzatu. Tipi-tapa.